Inauteria da beharrezko gauz bada, urtean behar dana. Neri balio izan dit, nire juerga egiteko. Ailatzea oinateoria eta zaten zu. Jo, beste urte batekin jo. Eta gaina bada, abesti bat, erderaz, baina la 60 urteo ikasitakoa. Del infierno hemos llegado, acompañando a Satán, que es el rey de la jarana, del bailoteo infernal. El divertirnos sin freno, nuestra diabólica intención. Para eso es el carnaval, el momento mejor. Osteok izen bezperan, indegu afari bat, azarate egin da, Xabier etorri izan Donostitikan da, kriston, baina, ez tegiz zertzauka. Hoi bat, aunque sea atera eta enfermera jantzita, mediku jantzita ateratzeko, eta ni joala, kalea, etxealdea, jode, berdura plazan, hoi bat, oso osoa botata, baina oso osoa, Junditzan sabatira, korrika berriro, hoi bat baukau, jode, kurpila jarri, eta primera. Baina Xabier, igandeen, hoian atela zan, baina astearten saltoka. Bere gorputzan dauka inauteri puska bat, beti garai honetan piztute zaio argi bat eta, zendatzen da. San Francisco, boda, Elizatik atera ginean da, geoarea junetan, horian sartze ginean, txandaka eta horian sartze ginean da, azpitik sartze ginean, eta ateratze ginean diferente jantzita izu, bala, jo. Ite genuen antzerki txiki bat bezala, ez da? Etzan atera kalea eta hola jarri eta saiatu gara beti euskera sartzen gure gauzetan. Da guk ondo pasatzea eta gero ingurukoak ondo pasatzen badue, hoben. Zenba gauza inditugun, Jesus. Osatu gendun Armi Armasko sare hori, eskolapietako ganbaran. Sokakin ingen duen sare bat. Eunmero sare bat. Iola, klanka, enkajatuta gehiatu zen. Jode, aurreneko gauzain unanit salto behar gainean. Trafikoa gure azpitikan pasatzen zala, bi oiar genitun eta haien atzetikan. Bakizu sekertatu ziren. Eguardin, jetxik ginen angoitik da pixaliak amorratzen da, ez ginean gauza ezin ginean arropaketak endu, eta emakume bat egin zanion hori, mesedez, zara zuenean. Nik suerte izan dut Plazazarren bizitakoan, ez? Letxukaren ondoan, nik izautzen ditu, baina nik Plazazarretiken, aurreneko bizitatik ikusten ditun, inautiritan da dian, da zen ibiltzezian da 10 laun, 12 laun. Eta jantzita, nik goatzen izela, Xabier, eta beste bio hiruela. Urte batian, inauteri igandea Saldonita tokatu zen otsailan 5. Eta Santa Gedauna zen, eta orduan, Santa Gedauna, arku guztia dena itxi, eta tunela bezala gehatzen zen. Ari jarri genion balkoi bat, triangulo aldea bida, eta eiotze ginean, soka batei koapiloakin eta soka koapilotikan eiotze ginean da jetxi. Eta orduan, zirkulazio guztia handik antzan. Batzutan ikaratze ginean, da txokoa jute ginean, kamiono batek ez ote zigun harrapatuko. Ni urte asko, bizen naiz Tolosatik aparte. Eta beste lagun batzukin gondola arena montatu gendunean, Gondola, baina pena izan zen igandian ebitin zigun. Eta haneon ginean zerkauzia espin, oiz guzti. Eta atzalde guztien ibili ginean gondolan. Urte ginean azezen plaza pasarte, tunela pasarte. Nik ez nuen asmoa Xabierekin ateatzeko. Asmoa nuen beste batekin ateatzeko. Eta behi izan nionean, negarrez jarri zitzaidan, eta orduan egin gendun, behar gendunak laubok ateratzeko. Jantzin eixiaten ez dakize busua gainetikan, putzuaro ditze banintzen, ez bueno, erotu zate, gainean behiziko zamarrak eta. Azkeneko urtetan, iparregeren jartze ginen, baina ezin zergatik onduan jartze zitzaizkigun jende asko. Apaiza mazan, giltza eman ziguen, eta giltza emate ziguen urtero, gui, eta hura zaintzen gendu guria baliz bezala. Kortina handi batzuk jartze ginen zen, ekartze ginen zen traste batzuk, eta armatze gendu esena joa. Batzuk bidea utzi dute eta beste toki baten, bukatu da kontua eta azkeneko urtetan, Xabierrekin biok elkarri bilizan geha. Urte bat fallatu dugu, eta orduan soldauzkan neonian. Halako, ikunintzan udaletxea, eta alkatean, esan nion, iteko karta bat mesedez, Donostian. Harekin txizkian bi karta, koronelantzako eta bestiak kapitarantzako, mesedez.
eta etxeaten utzi. Desastre, urte hartan negarri nu. Aipamen hau, kuriosoa da, ematen digula juer gaitatiken. Esatetzean hola, aurten honei izendatu dute eta beste urtean arre eta nik esaten nuen, aber, tokatuko zaio honei osabari noiz behit. Posa pixkat hartu ezatik oso jota nabil. Baina bestela ba, ja urten ez neukan gogoa hundik, ja ez naiz gauza. Oain, zerbait jazteko ezin oza. Kana honetan nola ezin da bat atera.